ongi etorri Amerikara. Guk Amerika gaia landu dugu. Eta gauza asko ikasi ditugu, hori guztia zuei erakusteko hainbat ekintza prestatu ditugu. Espero dugu zuen gustukoa izatea. Hasteko badakizue Amerika munduko kontinente bat dela. Begira, atzeko mundu Amerika hiru zatitan banatuta dago. Ipar Amerika, Erdialde Amerika eta Hego Amerika. Hala da bai, eta badakizue gizaki zuria Amerikara lurgainaren nortxe bizi zirenak amerindiarrak. Amerindiarrak Amerikako lehen biztanleak izan ziren. Hori da, ezagutu nahi dituzue Amerikan bizi izan diren tribuak? Adi egon eta gozatu. Kaixo, guinoitak gara, Ipar Puebloan bizi gara. Hemen, hotz handia beten du eta dena izuz eta lurrez beterik da. Igluetan bizi gara gauza batera. Eta badakizu zer den bitxiena? Igluaren barruan ez du lautzik egiten. Eskerra, neguan, tenperatura ez baita 0 gradutik igotzen. Txakurrek idatzen dituzten premioetan mugitzen gara alde batetik bestera. Zurrorekin agutzen da. Eta eguzkizpietatik snowboardetakoak eramarren dugu. Arrainazko jaten dugu bihotzetarako ona omen dela. Ui, arraina diozula bale bat ikusi dut urrunean. Guazen, kaiak atzera eta bala izatzera. Bai bitxia iristen bizitza gero. Ui, begira, zer da hor lurrean dagoen hori? Uste urrunga bat dela, baina norena izan bote da. Kaixo, guleutodan handietako indiarrak gara. Ni mandana naiz eta beraiek beste tribu batzuetakoak dira. Izan ere 30 tributik gora bizi gara Ipar Amerikan. Gu biok sedentarioak gara, beti toki berdinean bizi gara. Bai hori da, ni datxa naiz, sedentarioa naiz. Eta lurra ereiten dut, nekasaria naiz. Kaixo, ni dekoten nahi eta gu aldik nomadan gara. Gure biziletuen tekabia datzen dugu. Animalia izateko. Ni komantza naiz eta animaliak ehizatzen ditut. Badakizue bufaloak ehizatzen ditugula gure beharrak asetzeko? Bai, hala da, ni txaiena naiz. Gainera eizara joan aurretik suaren inguruan dantza egiten dugu. Espirituei eizan laguntzeko eskatzeko. Nik gidatzen dut dantza hori. Samana bai naiz. Indiarren askia, gure ospakizuna ikusi nahi?
Atxeden biribilean kita sakratua. Oae, oe, oe, oae, oe, oe. Zea besti polit, gainera, ni badakit zer esan nahi duen tantanka hitza. Ezetz asmatu. Katua, txerria, Ez duzu asmatu. Bisonte esan nahi du. hau kaixo, zuek nortzuk zarete. Kaixo, gu basamortuko biztanleak gara. Gu ere Ipar Amerikan bizi gara. Gure lurraldea lehorrak eta malkartsuak dira eta mendiak eta arroiak ditugu. Arroiak estuak eta sakonak dira. Ni opia naiz, eta emakumea naizenez artisau lanak egiten dut. Ni zunia naiz, eta gizonezko naizenez nekazaritzen eta izan aritzen naiz. Bai, hala da, baina oso trebeak artista kontatzen, entzun. Bakeroak garezia kontrolatzen daude, eta batek izaten dut. Indiak datoztela, eta koronelak galdetzen dut. Baina zer datoz, gu darritera edo baki moduan, eta bakeroak izaten dut. Nik uste dut jaibila datoztela. Aurpegian margotuta daukate lunak buruan, eta lantxan datoz. Andereñoa galdetzen diola mailako bati. Dakizuko lanek aurkitu duela Amerika? Eta ikaslean esaten dio, ez nekien Amerika galduta zegoenik. Irakaslea gelan sartzen da, eta Mariari galdetzen dio. Maria, badakizu non dagoen Amerika? Eta Maria ondo zenbadetzen du. Orain Jaimitori tokatzen zaio. Jaimito, badakizu nork aurkitu zuen Amerika? Bai, zalantzari gabe, Maria. Zergaitik aztekak bakarrik zein piramide mailekatu egin zituzten, gero debiatzez etorrelako. Zer egin zuen kolonek Amerikan oin bat jarri zuenean? Beste oina bat jarri. Zairu. Ara, zenbat dugu bizitelen Ipar Amerikan. Bai, eta erdialdeko Amerikan eta Hego Amerikan gehiago. Guazen hauek ezagutzera. Kaixo, gu aztekak gara. Erdialdeko Amerikan bizi gara eta nekazariak gara. Lur abestatzeko sistema aurreratua asmatu dugu. Jainkoa agurtzen dugu piramide mailakatuta, eta hieroglifikoen bidez komunikatzen gara. Gu maiak gara, erdialdeko Amerikan bizi gara eta nekazariak gara. Artoa ereiten du. Eguzkia eta ilargi agurtzen dugu piramide mailakatuan. Hieroglifikoen bidez komunikatzen gara. Gu inkak gara, Hego Amerikan bizi gara eta nekazariak gara. Hiri handiak eraiki ditugu, horien artean Machu Picchu hiria. Marrazki bidez komunikatzen gara, eta gure erregea Atahualpa deitzen da. Ni Cristobal Colon naiz, eta hau nire armada da. India konkistatzera etorri gara. Lurralde hau gura izango da. Bai, hori da, Niña Pinto eta Santa Maria itxasentzietan iritsi gara honaino. Ez gara alferrik etorri, luzuzko gaiak eta beratasun guztia guretzat izango da. Patata, arto, tomate, piper, tabako eta kakaoa eure barera nango ditugu. Konkistatzera etorri gara, Amerika gurea izango da. Inuit, Comanche, Maya.
Asko eta asko artzain joan ziren Ameriketara. Bai,